Ongi etorri Zangotzako Nafarroa oinez egunean ospatuko den erronkara, 4 proba hauekin. Ibaian behera, eguneko lehendabiziko proba. Zangotzako zubian hasiko da, eta taldekide guztien elkarlana beharko da. Bi banderinak zubi gainera igotzeko, eta gero talde osoa berriz ere zubian elkartzeko. Herri kirolak. Bigarren proba honen eszenatokia Zezen plazan izango da. Txandaka, parte hartzaileek herri kirol modalitate ezberdinetan hartuko dute parte. Lokotzak, txingak, gixaprobak eta sakua izango dira. Ahalik eta azkarren bukatu beharko dituzte lanak. Korapilloa! Ibilbidearen bigarren gunean izango den proba. Talde bakoitzak osatutako giza korapilloa askatu beharko du ahalik eta azkarren. Trebetasuna eta taldekideen arteko komunikazioa izango dira proba honen klabeak. Piztu! Erronkaren azkeneko proba eta garailea zein den argituko duena. Lehendabiziko atal honetan, orkatillak eta eskumuturrak lotuta izan da, ibilbide bat egin beharko dute. Bigarren atalean, taldekide bakoitza askatzen duen giltza aurkitu beharko dute. Azken atalean, alde batetik bestera ura eraman beharko dute bukaerako proba bete arte. Hau bukatuta, egunean bertan azalduko den azken lana bukatu beharko dute garaia norden jakiteko. Zuen zain egongo gara Zangotzan. Erronkari ekideko prest?